Ba, iruditzen zait badirela osagai batzuk garrantzitsuak direnak. Iruditzen zait eta berriro honoa, telebista publiko batek asko zaindu beharko lituzkela transmititzen dituen baloreak, egiten duen programazioaren erakargarritasuna eta kalitatea eta baita audientziak ere. Iruditzen zait hemen badaukagula bi arrisku, ez? Bat izango litzateke elitismoa, Iruditzen zait telebista publikoak ezin duela elitista izan. Ezin duela bakarrik elitista izan behintzat, eta beste inork emango ez lituzken programa bakarrik eman. Ez dut uste hori denik kontua, ez da ere telebista komertzialetan eskaintzen diren formatoa kopiatzea eta ematea, ez? Telebista publiko batek, hain zuzen funtzio publikoa edo bete behar bali madu, publikoa behar du, audientzia behar du. Hori ere bai, orduan, beriztuko nituzke bi parametro. Bat izango litzateke, telebista generalista den neurrian, gizarte osoari, familiari egokitzen zaizkion programak eskaini behar ditu, batez ere esango nuke prime time orduetan, baina baita ere programa tematikoak eskaini behar ditu. Gizarte sektore konkreto zuzenduriko programak eta askoz ere eskaintza esango nuke kualitatiboa eskaintzen dutenak, ez? Alde horretatik, telebista generalistari dagozkion programa horietan hor bai audientzia eskatu behar da, eta bestetan uste dut audientzia baino gehiago posizionamentu eskatu behar dela. Alegia, programa referentzialak egitea, gizarte sektore hoien onespena lortuko dutenak, eta gizarte sektore hoien trakzio lana egingo dutenak. Alegia, sorkuntza bultzatuko dutenak, pensamentua bultzatuko dutenak, edo osnarketa bultzatuko dutenak. Eta iruditzen zait beste kontu bat ere aintzat hartu beharko genukeena aurrera behira, izango litzateke bat dezentralizazio territoriala, alegia, baino ez bakarrik emisioak egitea lurralde desberdinetarako, baizik eta Euskal Herria osatzen dugun lurralde guztien presentzia orekatuago bat lortu beharko genukela. Donostian gaude, hemengo profesional gehienak Gipuzkoarra gara, eta iruditzen zait horrek asko baldintzatzen duela gure produktua. Eta aurrera begira, nazio mailako konbergentzia eta oreka territorial eta soziala lortuko balima dugu, hor telebistak ere paper garrantzitsua jokatu beharko dela. Eta nola ez, nahieranekin zabaldu den bide hori tinko eta sakon mantendu behar dela. Irutzezek gure telebistak teknologia berrian esparruan punta-puntan egon behar duela Euskal Herri mailan.